Enaiz inoiz goazeneko lankide batekin liatu. Kaixo, nik Imetz naiz. Eta ni Maria. Eta hementxe gaude Gaztean. Egin dut, ez dut egin. Filmatze bat hasi aurretik, guapo nagoen ala ez ikusteko, enaiz inoiz izpilura begiratu. Beti. Hombre, gainera txulita batzuk, justu. Beti ez, hori da, denbora guztien. Ez izpilutan, reflejo guztietan. Hori da. Grabatzen ari gehan bitarten, inkluso, grabatzen ari gehan bitarten ez, baino. Gelditzen gehanen eta urrengo berriro grabatzen hasi aurretik ere bai. Ez dut inoiz filmatze bateko janaria txarra zenik pentsatu. Ez, usteet munduko catering onena kaula. Bueno, egia da, azkenengo urte hauetan izan dugun caterina askazo beha izan dela, Baina aurreko urte batzutan izan dugu pixka bat eskaxago. Bai, izan jundia aldatzen caterina urtez urte, azkenengo 2 urtetan izan dugu berdina eta oso ona da. Ez dut inoiz goazeneko zale batekin edo haren gurasoekin mobidarik izan. Niko hendik ez da espero la jarraitzea. A ber, nik movida ez dakit esango nuken. Batzutan zoriontzeko bideok eskatzen dizkigute, ez? Eta gero bidaltzen dut bat, eta gero ja eskatzen dizkiote. Pertsona berdinak eskatzen dizkit beste 5. Euran ez, eski gero beste lagun badauket, eta behin bai izan dela esatea, jo, barkatu, bat bidali dizut eta ezin dut egon egun osoa grabatzen, zoriontzeko bideoak asko eskertzen dizut hori idaztea eta gustu on pila batekin ingo dizut, baina jo da pixkat, respetu hori pixka bat hartzea. Ez dut inoiz, ni agertzen itzen eszenak bakarrik ikusteko, goazeneko kapitulu bat saltoka ikusi. Bai, nik bai. Nik ez dut aukera auki bain, nik ez. Nik ez teatea. Nik bai, baina nik bai normalen hori. Ez bait ematen denbora egun baten ikusteko ostiralen, eta larun baten ikusi behar badet, larun baten zerbait iten nahi naiz, eta esatet, nahet ikusi nola geunden gu, baina nola geunden gu, eta jazta. Ez dut inoiz, goazenen gorrotu dudan kanta bat abestu. Hombre, nahi batzutan bai gertatu izan zaitela, super tipikok dianak agertzen diala, duela ez dakiz zenbat urteko diala, eta ez dakiz berriro, daudena besti berri guztikin, hasi bartza berriro kantatzen alaitz eta maiderra dibez pila gustatzen zaitela, eta oso ondo iruditzen zait, duela ez dakiz zenbat urteko abesti jartzea, baina egia da batzutan pentsatzen dizula, jo. Aurten egia da jarrituela kanta batzuk, nik gehienak egiten ezautzen, beste batzuk jarrituen nahiko berriak dianak, eta nik gehienak nahiko guztua kanta ditut. Aurtengo modernituago dira. Enaiz inoiz filmatze batera berandu iritsi. Bai, jode, askotan. De hecho, niri gertatzen zidan behin, aurten gertatzen gaina, kotxen gindoa zela, eta plantxaunon kamiseta bat juna aurretik. Baina hori, plantxatzen hasi, eta gero, kotxea hartu ez, produkzioko kotxekin ginen, eta nintzelak korratzen plantxa kendu non edo ez. Eta gero, esan non, ama ezaki plantxa kendu duten edo ez, eta buelta eman behar izan genuen, Donostira bueltau, eta egun hortan egontzian kexak liko guztietatik zekaro. Gero produkzioko kirikizonatea berandu, 20 minutu berandu hasi genuen rodajea, tekniko guztik kejatzen eta ni hola. Enaiz inoiz goazeneko lankide batekin liatu. Izan daiteke baiet, ez bai, nire bai. Bai, zagetxo nire bikotea, gozen izan erekin noski. Enaiz inoiz ajearekin grabatzera joan. Baitaren. Estena bakarra neukan, eneukenia hitzein beharrik, eneuzken kasi esateko ezer, eta bai, inon parranda. Nik normalian nire defensan esan berdet. Normalian resakakin juna izenean izan dela, testu gutxinekanean, berandu sartzen itzanean, hola. Porque, obviamente, ez da profesionala. Ez da profesionala, eta hau utziko dugu, benetan norbait kontratatu nahi bagaitu, jakin hau ez dugula sekula egin. Hori da. Sekula. Bueno, hauxe izan da guztia, badakizue. Ostiralero, ETV baten iluntzetan izango garela. Eta esan nahi dizuegu baita, aplikazioan berrikuntzak daudela. Orain kontu bat ireki dezakezue. Eta... Gustatzen zait gustatzen eman, zozketetan parte hartu, eta beste 1000 gauza egin itzaz. Eta gogoratu, kapitulo bakoitzaren amaieran, atal bakoitzaren amaieran, zuzeneko bat ingo dugula, goazen ofiziala kontutik, egun bakoitzan aktore bat izango duzue. Así que abertzen favorito tokatzen zaizuen, aste honetan. Gaztea.